Kaixo, egunon eta ongi etorri gaurko bideora. Gaurkoan euskararen alderdi oso interesgarri bat ikusiko dugu. Lehenik... Norbait eikiari da. A ber, non daukaz zakalakoa? Dago. Iele? Atxaldeo mutil, aspaldikoa zer gize, ongi zara? Iepa, patxi! Bai, ongi gira. Zuek ze martxa? Bartatzean bestara atara zineten? Bada bestondo pitxe gaur? Bai, azkenean ginen besta batera. Aitzinetik errantzaguten hainbertze jende izin zela, baina aiatu ginela ikanetzen jaere. Etxea erdi utxe, laukatuan, eta aiatekoa eta dariere errantzaguten auserki izin zela, baina han gauz guti harpatu ginen guk. Biharrik zerbeza eta ardo botilen bat anagintuen, bertze gise. Gero tragoan hasi ginen fuerte eta Xabier beti bezala bero-beroa. Sobera fite daten baitu. Gero espantukerietan hasi zen guatze gainan saltoka eta guatziare hautsi. Biharri biala lekutu ginen handik, Xabierrek ez baitzuen gauzonik. Eta orai, animaleko bestondoakin, baina bertze gise xarmanki. Ni benpinen aizurrikitzen, elegante pastu ginuen. Elegante, bai. Ta zu, laketu zara gargero pisu berrien? Laketu? Bai. Bai, laketu nahi biziki, bai, instelatu nahi zongi, xarmanki. Irien badire gauza honitz egiteko eta niri pixukideak ere arras jatorrak dira. Bai. Abeira, orai bat heldude, ganbiar dut. Bueno, astiontan solastuko dugu? Bai, doike. Nik lana fitak gitzen badut igual ere istenpatez eitiko atzut. Ez dakit tenore hona izinden zuretako, baino... Bueno, utzi behar datzut, egoin gara, sarri hartio. Bai, patxi, sarri hartio, egoin gara, aio. Bueno, zerbait ulertu duzue? Baztanera edo baztandarraren bereizgarriak, hau da, asentue, hitzak, egiturak, aldaketa fonetikoak, eta bar, ikusiko dugu, eta areago, TikTok belaunaldi honetarako baliagarri izan daitezkeen gauzatxo batzuk ere bedeska ikusiko ditu. Eta azkenik ikusiko dugu gure baztango hiztegi berri hau zenbataraino saltu aldugun gure eguneroko batu estandar edo arautu samar batean, idatzizko zein berbazko testinguruan. Beraz, nik ustot, askaitezkela agurrekin, ez? Normalien euskara batu edo euskara estandartuen horretan, kaixo zer moduz eta agur laster arte esate dugu. Baina elkarrezketan entzun dugun bezala, baztaneraz bertze erabatera esaten da, ez? Kaixo erran ordez, normalian, iepa, edo askotan iepa esango dute. Eta gero zer moduz esan ordez, zer gixe. Gero arte esateko, edo gehiago laster arte esateko, sarri hartio. Gero baditugu bikote ezagun batzuk, adibidez aitzin eta gibel, aurrera eta atzera esateko. Beraz, kamiseta iraulezta, ondarrun esaten duten bezala, edo atzekoz aurrera izango banu, hori baztaneraz adierazita izango litzateke gibelekoz aitzina. Gero arras eta unitz. Beraz, arras oso esateko, arras bat azkar edo harin ez da inbestien zuten, baizik eta fite, hori frantsesezko vit horretatik eta iparraldean ere entzuten dena, horreitu behar dugu baztan oso gertu dagoela mugatik, eta orduan, eragina nabarmena da. Dudarik gabe jakin edo noski esan nahi baduzu, doike izango litzateke baztango bertsioa ez. Doike eta antza batzuek diote hori dudarik gabe horren laburpen batetik datorrela. Ez dakit, dudarik gabe dudaike. Eta elkarrizketan bitan entzun dugun biharrik edo beharrik hori eskerrak izango litzateke. Azkenik akitu, batetik nik uste nekatuta esateko, baino gero bukatu edo amaitu edo urrendu esateko ere bai. Gero hortikat aldaketa fonetiko haunitzari badira. Adibidez beste edo hainbeste edo este esateko, bertze hainbertze, ertze eta bertze erabiltzen dira. Aditzitan ere somatzen da entzun dugun bezala, atera esan ordez, atra, edo, baino bultzatu esan ordez, bulkatu, edo eta pasatu, edo pasa esan ordez, pastu izan daiteke. Gero badira beste gauza batzuk, adibidez joan esan ordez, gan erraten dute. Eta gan hori izan daiteke gero
joan guk ongi ezagutzen dugun esanahi horrekin, edo izan daiteke eraman esanahiarekin. Beraz, gero, arpatu eri bai adibidez, harrapatu esateko, benpin, hori normali esaten da, bederen, behintzat, behinik behin, edo siburuan pu, hori izateko, benpin baztaneraz baliatzen da, laketu eta lekutu, eta Xabri Uskitzek gogorazi digun bezala ez dira erranai berekoak, biak baztanen barra erabiltzen diren arren, beraz batetik lekutu da aldegin, edo desagertu, gure elkarrizketan ikusi dugun bezala, eta bestetik laketu, laket izan iparraldean izan daiteke gustura egon, baino edo gustatu, baina kasu honetan da ongi instalatu leku baten. Gero biziki gustatzen zaidan beste hitz bat gaur gero da, gaur gero baztan eta Nafarroako beste leku zonbaitetan oraindik ere erabiltzen da, eta nahiko salbuespena da, ze Euskal Herriko gainontzeko eremuetan normalian jadanik dagoeneko pixkat sartu da, edo deja iparraldetik ez, beraz deja eta ja erdarazko formula horiek gero eta gehiago ibiltzen dira, eta aldiz gaur gero esanai berekoa da, baina Euskara zaharretik datorrena ez. Gero gaur egun gero eta gehiago entzuten dugun postureo hitz horretarako, beste baztango berezko hitz batez ere baliatu gaitezkela esango nuke, espantuka edo espantukeria edo kasu honetan espantukerietan. Hoi da, itxurakerietan, ez? Edo espantuka ibiltzea da. Gero, aditzei dagozkienez, naiz eta nahiko iduritxoek izan, hoi baztango beste hitz bada, antzeko esateko iduritxoe esaten dute. Beraz, aditzekin, adibidez, oso deigarria da, gero Nafarroa eta nik uste dut iparraldeko leku askotan, heldu da, ibiltzen da, badator esateko, ez? Heldu gara, bagatoz, eta azkenik geroaldia adierazteko nolabait, ez da joango, edo egongo, edo egingo, izango baizik eta ganen, edo gain, egonen, edo egoin, eta izanen, edo izin, eta azkenik azentua. Eta kasu honetan, baztanera ere ez da decepzio bat. Entzuten dugu adibidez S fuerte ahoskatzen dutela. Aspaldikoa. Eta azkenik Z eta S arras bereizturik dira. Z nahiko gogor, eta S esan bezala nahiko osorik edo osoki ahoskatzen baitute erraz bereiztekoak dira. Bueno, hori da guti goiti behiti gaurko bideorako edukia. Dena den, ahartxo batekin bukatu nahi nuen. Nik uste dut bideo honetan euskararen molde diferentez hitz egin badut, agian batzuentzat eta askotan gertatzen zaiguna, da batua zer den ere pixkat nahastuta egoten gara, zer ote den, ez? Gehienetan beri hitz oso interesgarri eta diferente asko gure batuan ere, hau da, idatzizko eremuan, edo publiko zabal batekin hitz egiteko eri baliatu daitezkeela. Baztango Pascual Rekaldek euskaltzain izendatu berritan honela errantzuen. Euskara batua ez da zaku etxi eta ertxi bat. Euskara batuan tokia dute euskalkiek eta tokiko ezkerek. Zer izanik ez, erran, bertze eta oso maiztasun handiko hitz horiek. Baina ere berean adibidez, ausarki esateko, hau da, soberan esateko, hori batua da. Edo urrikitu, edo aipatu ez dugun paratu, jarri edo ezarri esateko. Batzuk noski ez dira batuen onartzen, batez ere, baztango eremu horretara mugatuak direlako. Adibidez, ja, ez du aipatu, baina ja, deus edo ezerez esateko baliatzen da. Ja, eta hori baztanen eta aezkoan ere nik ustot erabiltzen dela, baina, bueno, batuan ez da arautua, naiz eta gero hizketan noski lasai asko erabil dezakegun. Bueno, eta hauxe da euskararen aldaeren inguruko lehen bideoa, nik ustot eta espero dut gehiago ere etorriko diela. Eta honen tankerako edukia pikin bat interesatzen bazaizue, ez antzi, suscribitu eta gehiago ekasiko zuei, behintzat jakingo dugu nabardura gehiagoz guri barteko istorio farfeluak kontatzen. Zariertio!